Kaixo, bideo honetan problema aljebraiko batzuk ebazten ikasiko dugu. Enuntziatu batean egoera erreal bat agertzen denean, askotan segituan problema bat dela esaten dugu. Enuntziatu batean esaldiak egotea arazo bihurtzen zaigu. Eta hau gertatzen bada, idatzizko testuak interpretatzen zailtasunak edo blokeoak ditugulako da askotan. Nola eta noiz gainditzen dugu arazo hau? Problemekin esperientzia positiboak ditugunean eta aurre egiteko metodo zehatz bat jarraitzen dugunean, arazoa gainditzen ikasten dugu. Jarraian landuko ditugun hauek bezalako enuntziatuak problemak izatetik ariketa izatera pasatuko dira. Eta hori jarraituko dugun metodoari esker. Hauek bezalako enuntziatuei problema aljebraiko esaten zaie. Zergatik, ekuazio eta ekuazio sistemen bidez ebazten direlako. Ebazteko jarraituko dugun prozedurak ondoko urratsak ditu. Lehenengo urratsa, enuntziatua ondo ulertu behar dugu. Irakurri eta ondo ulertu. Guztiz ulertzeko, hitz guztien esanahia ezagutu behar dugu. Baten ez badakit bilatuko dut interneten edo entziklopedia batean. Hitzak ezagutu arren, esaldia bezala ere esaldia daukan zentzua ulertu behar dugu, harrapatu behar dugu. Ondoren, esaldietan dauden datuak eta egiten zaigun galdera bereiztu behar ditugu. Bereiztu eta ordenatzen jakin. Ondoren, eskema on bat egin behar dugu. Eskema on bat zertan datza? Grafiko egoki bat, edo diagrama bat, edo eta marrazki bat, edo horrez gain taula bat. Bertan, egindako eskema horretan oso garbi agertu behar dira ditugun datuak eta egiten zaizkigun galderak edo ezezagunak. Ezezagunak izendatzeko X, Y, Z hizkiak erabiliko ditugu gehienetan, baina kasu batzutan denbora dela, azalera dela, volumena dela, T, A edo B erabil dezakegu. Ezezagunak problemaren galderan topatuko dituzu gehien bat. Eskema on bat egin ondoren, hurrengo urratsa da ekuazioa edo ekuazio sistema planteatzea. Horretarako, kontutan hartuko dugu egindako eskema eta ekuazioa sortzeko fisika, geometria eta bestelako formula ezagunak erabiliko ditugu. Formula horiek ezezagunak eta datuak lotzeko erabiliko ditugu. Gogoratu, bi ezezagun badituzu, bi ekuazio behar dituzu. 3 baduzu, 3 ekuazio behar dituzu. Behin planteatuta, hurrengo urratsa ebaztea izango da. Ebazteko, ezagutzen dituzun ebazpen metodoak erabiliko dituzu. Ekuazioa direnean, ekuazioena, eta ekuazio sistema direnean, ekuazio sistemena. Emaitza lortuta, soluzioak lortuta, azken urratsa, egiaztatu soluzio horiek. Hau da, adierazi lortutako emaitzak bere unitatekin, interpretatu. Horretako beharrezko baldin bada, esaldi bat erabiliko duzu. Eta baliteke probleman ere galdetzea soluzio horren logikaz edo esan nahiaz. Horrez gain, eskatu aldigute soluzioak ikusita, ondorioak ateratzeko. Beraz, problema aljebraiko bat daukasunean, markatu zure kuadernoan 4 urrats hauek izenburua eta guzti, eta jarraitu azaldu zaizun prozedura.